atzo, Getarian izan zinelako, Elkanoren lehorreratzea ikusten, ez da? Oso une polita izan zen, dena dela iratokizun batzuk egin nahi dizkiegu baita, baina hori usten bali medizue. Bai. Aurrena entzungo dugu Guridik 1922an Eusko ikaskuntzaren 3. kongresorako idatzi zuen Euskal irudietatik zati bat, Ekaitza, gure itsasoa, itsaso gogorra, ekaitzaren une bortitz eta ikusgarri hori. Gure itsasoa beldurgarria. Hainbeste gizon galtzen dituen itsasoa, eta pentsa ezagun 3 urtez Elkanok garai hartako untziekin, atzo Getarian ikusi genuen ze untzi txikiek ziren, garai hartako aurreratuenak noski, 3 urtez mundu guzieri bira ematen, 100 ekaitz izan zituzen, eta gizon asko galdu zituzten noski. Baina kanta entzun aurretik, euken, utzi dituzu Getariako udal ordezkariak eta atzo ekitaldia antolatzen aritu ziren guztiak dardarka. Ez dardarka. Baiz, esan duzu iradokizun batzuk egin nahi zenituela. Iradokizun, baina maitasun, munduko maitasun eta errespetu handienarekin itzaingo genuke lasai, datorn urtean 500 urte hurrena balin bada, eta tiro gehiago balin badago, benetan esatizuet bihotzez, ultra aspergarria izan zen han zaigeundenentzat, eta gainera lako gure euskal kulturari guztiari sartu diogu, gure baitan utzi diogu, alako zabarkeri bat sartzen, oso kolonizatuta gaude. Mesedez eskatzen dizuet, zuek egiten duzuen lana eskerga eta miresgarria da, baino oso gauza batzutan oso eredugarri da, nola sartu zaigun bihotzean alako, esan dizuet, alako zabarkeria txiki bat. Benetan daton urterako, diru gehiago izango ezue, hartu ezazue eszena zuzendari handi bat, eta hori goiti bera dena berriz ikusi behar da, telebistan ere oso gaizki pasatzen zen, eta beste izugarrizko erantzukizunua daukagu, telebistan hitz egiten duen jendiak,
historiaz ez du zipitzik ere ezagutzen. Zemo zaudete, ondo gaude, jende asko dago bai, eta hori mila aldiz entzun genuen, ez Elkanok zer gintzun, Elizara zergati di joan, hiru urte horietan ze abentura izugarri izan zen, baina izue, gure historia bestek ez digute erakutsiko, guk harrapatu behar dugu, guk izan behar dugu ambizioa ikastekoa, guk geronek bestek interes guztia daukate, guk gure historia ezagun ez dezagun. Denentza duzu, Euken, Jo, nola torri zaren gaur? Ez, denontza, falta zaigu ambizioa, hori kendu digute gure kolonizatzaileek. Eta ambizioa, hori ez da ezer kostatzen, hori da norberak, esan behar du, nire kultura maite dut, nire hizkuntza maite dut, egunero hitz txiki bat ikasi. Euken ez genuen zure fazeta hau ezagutzen, Zure egurremale fazeta hau, Ez egurremale alderantziz, ez nik familiatek hitz egiten dut, nik inori ez diot egurrik ematen alderantziz, esaten diot nire buruari egunero astindu zaite, esna zaitia, eta maita ezazukur zure herria eta zure hizkuntza. Hau bizarri gabe hitz egiten du beti Euken Ostolazak, eta onak eta txarrak direnak esateko. Euken eskerrik asko. Eskerrik asko, datorren astera arte. Agur, mila esker.